Martxoan egindako osoko bilkuran, EH Bildutik salatu nahi dugu Benediktako kiroldegiko kanpoko igerilekoetako baldosak egoera txarrean daudela. Badakigu zuetako askok irrist egin duzuela, erori egin zaretela eta segurtasun falta izan duzuela. Uretara sartzea. Uda sasoia iristear dago 2 hilabetetan, eta kiroletako zinegotziari eskatu diogu arazo hau garaiz konpon dezala. Baina hau ez da gauza isolatua. Zestako kirol instalazioek urteak daramatzate utzita. Ezer konpontzen ez duten adabakiekin. Kirol kultura handia duen herria gara. Dozenaka klub eta elkarte entrenatzen eta lehiatzen ari dira instalazio horietan. Baina gero eta prekariagoak direnak. EH Bildutik argi dugu zer behar den. Inbertsio erreala, adabaki gehiagorik ez. Udalaren kirolguneak premiaz birgaitzea, instalazio guztiak, modernizatzeko epe ertaineko plana. Sestaoarrok merezi dugun sestaon bizitzeko beharrezkoa den neurri hauek aplikatzea.